irakasleak pasa dizkit, bere ikasleen datuak, eta orduan horiek Moodlera igo behar ditut. Baina lehenik eta behin, eta denak batera igo nahi baditut, lan gutxiago emango didalako, egin behar dudana da, CSV motako fitxategi bihurtu, irakasleak eman didan Excel fitxategi hori. Bueno, lehenik eta behin zabalduko dut, irakasleak emandakoa, makroak gaituko ditugu, eta hauxe da, hementxe daude talde hortako datuak. Orduan, CSV bihurtzeko lehenengo gauza egin behar duguna da, ezabatu batetik 7 doazen lerroak. Orduan, aukeratuko dut bat. Den aukeratutakoan, eskubiko, xaguaren eskubiko botoiarekin sakatu edo botoiari sakatu eta ezabatu aukeratu eta egina. Orduan, orain, gorde egingo dut fitxategia, gorde honela, izena jarriko diot, eta formatu aukeratuko dut, eta noski, CSV testua aukeratuko dut. Gorde sakatuko dut, eta orain eskatuko dit, nolabait baieztatzeko CSV bezala gorde nahi dudala. Bai, erabili CSV motako testua, hori ondo dago, eta eremu mugatzailean ziurtatu puntu eta koma dagoela. Puntu eta koma, ados, abisu emango dit, eta bai, noski, gorde nahi dut. Azkenik, sortu digun CSV fitxategi hau igotzen badugu Moodlera, alta emango diegu bertan dauden ikasle guztiei kolpe bakarrean, esan dakoa. Agian orain liosoa dirudi, bigarrenean eginda ez da ala gertatuko, baina gero lan asko eta asko aurreztuko digu. Bai? Hala, ez da zaila, ezta?